Erauntsia izeneko elkarteak, dala euskarazko bideojokoen bai. sustatzaile, Hemen ere, jokalari, garatzaile eta bai. kuadrilla hori biltzen dituena, eta Euskal Herriko Unibertsitateak ere bai. Eta Aipatu behar Euskal, dugu, barkatu. barkau, Luisio, aipatu behar dugu, honen oinarri edo dala, bueno, euskaldunak batzeko eta elkartzeko baliogarri izatea, ezta? Bai, euskerazko Euskal Game Jam bat da. Ez dakit Mhm. Game Jam hau da joko bilduma bat edo esateko, joko mermelada bat, ez? Hala, Vale. uste dut alako itzulpen baduela inglesezkoak, baina euskeraz egiten dan, bueno, Euskal Jokalaria bildu izan dira, motibo batekin edo bestearekin, Bestekin, bai. eta gamera untxiak badabiltza hor, urteak hor, ez? Baina halako garapen jardunaldi bezala, lehenengo aldia izango omen da, egingo dana, azaroaren 17tik 19, hau da, Mhm. ostiral batetik igandera, asteburu honetan inbertitzeko jentea behar da, eta bi egunetan joko ideia edo garapenak egitea da kontua, eta euskarazkoak izan beharko dira, edo euskara nolabait erabiltzen dutenak. Mhm. Direla, ez dakit, mezuetan edo interfazean edo dena alakoan, eta sariren batzuk edo uste dut Izango badaudela, diela, bai. eta Eta izango da. aipatu 18 urtetik gorako pertsonentzako dela, ezta? Bai, bueno, bakizu, ez dakit, bost laguneko taldeak osatu daitezke, Mhm. ez dakit danei eskatzen zain edo, baina, bueno, albistea dago sustatun, eta hortikan balditzetara eta esan dut data noizetan, azaroan 17tik 19 eta tokia izango da Zarautzen elkartuko dira, Oso ondo. orain ez dakit tokia, bueno, Zarauzko ez dakit ze tokitan, baina hortxe izango da, azarorako jarduera bat. Mhm. Oso ondo. Bueno, hauxe lehendabiziko albiste hori, bigarrena aipatzen hasiko gea, eta hemen Bota. emakumeak, ezta? Bai, Protagonista. ziklo bat, abiatu dana aste honetan, hau ere Gipuzkoan da, Donostian zehazki, emakume zientzialarien argitan, solasaldi batzuk. Bueno, hau da, kezka bat, adibidez, Luiar zientzia divulgaziora eta dedikatzen den erakunde bat izan data, nola zientzia gogorrek ez duten aski emakumezko gazte ikasle erakartzen, ezta? Informatika fakultatean eta hau ere ikusi izan da, ezta? Mhm. Eh, Jarraitzeko ere hori lantzeko horren kontra egiteko modu bada, eredu bilaketa bat egitea aktiboki. Ze zientzien historiak egin dianean alorrez alor edo baita orokorrean ere bai, emakumeen ekarpenen eskutatze edo alboratze historiko bat gertatu da, ez? Eta Mhm. orduan, ez da bakarrik atzera begirako revisio bat egitea kontua, baizik eta gaur egunean ere, zientzia gogor, komotxo artean esaten dut hau, Bai. haue zuzendutako hitzaldi sorta bada, esan bezala, astean haren egun hasi zen, miren Bibe izeneko arkitektuaren hitzaldi Hitzaldiarekin, batekin, ezta? Mhm. eta hurrengoak azaroan matematikari bat jardungo du. Hori gogorra baldin badago, nire ikuspuntu letristatik, bueno, alor gogor bat iruditzen zait, baina, klaro, gizonezko edo emakumezko entzat, eta nontzako izango Bai, da gogorra, danontzat. eta horrelako argia daukanak, da argia daukalako, ez Zalantzarik gabe. genero bat edo bestea daukalako argi dago. Usuri albizu izango da, eta Mhm. abenduan, Onintze Salazar, hau norbaiti ezagunagoa egingo zeo, meteorologoa Bai, dalako, eguraldian ikusten dugulako hortxe e, ETBn, ezta? eguraldi pertsona, nolabait esan Hori da, dezagun, komatxo hori artean, da. eta berak ere bai. Eta hitzaldi hauek izango dira, hasidan eta hurrengoak izango dira, Donostiako Ernest Lluch kultur Kulturetxean. aretoan, hori dela, Mhm. oker ez parago, Anoeta estadioaren Bai. eraikinaren bulegoetan, eta bueno, Mhm. eh,
grabatu ingo dira eta podcast bihurtuko dira. Hori ere iragarri du Gero entzuteko Eluiarrek, bai. aukera izango dela behintzat, ezta? Gordeko direla, Mhm. iristerik ez daukanentzat, Donostiara iristerik ez daukanentzat, pues hortxe. Hortxe, Bueno, aukera egitara hau ere, sustatun dago orain portadako ikusgai. albisten artean. Oso ondo. Bueno, eta beste ekimen Bai, polit bat abiatu du Euskaltzalen topagunek baita ere, ezta? bai, Euskara gabiltza, sustatzeko? beste batzuek antolatutako kontuen berri ematen, Mhm. bueno, eta esango dut, topagunea esan duzu. Hau Bai, ere, egon jala joan den astetik dago martxan, eta atera genuen, ez dakit, asteburuan edo honen berri, bai. eta asteburu honetan arte edo luzatu da, aunque beste herri batzuetan ere ingo da, baina esango dut nola duen titulua, Mhm. pista bat emango digulako zer dan. Aurren aurrean, helduok heldu. Bueno, eh, aurrari euskeraz, txakurrari bezala, baina gero nagusiek elkarren artean erderaz jarduteko aukera euskaldunen artean ere bai. Herri joera zabaldu bat euskal herri osoan eta pixkat bueno, hau landu izan du topaguneak, hau da euskara elkarteen konfederazio delako horrek Bai. eta bueno, pues antolatu dituzte gidak, esan dezagun, hola, unidade didaktiko batzuk bezala, eta erronka batzuk ere bai, e, horretarako, aurren aurrean ere, eredu emateko hizkuntza ohituren eredu emateko, ez da din izan aurrentzako hizkuntza bat, edo esparru Bai, motz batzuetarako erabiltzen dugun hizkuntza bat euskara, hori da. baizik eta horretariko hizkuntza, ez? Mhm. Eta ez Bai, dira bizpahiru herritan egiten ari, 80 herri edo auzo hirietan zenbait auzo hartuko dute, daudelako. bueno, hartzen ari dira parte ezta ekimen Bai, hontan. bai, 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 nik Mhm. bueno, nahiko webgune bat dauka, materiala dauka, soziolinguista baten hitzaldi bat ere egon zen eta grabatuta dago YouTubeen eta ikusi daiteke, eta bueno, pues kanpaina landu bat, eta ikusi dut gainera, errepikatuko, iragarpena errepikatuko dela, lana eginda, segurazki beste norberaren herrian tokatu espada, hau, ongo dala Aukera beste oraindik, auzo ezta? eta herri batzuetara, beste euskal elkarte batzuen bidez, topaguneren ekimen hau iritsiko dala. Urrengo Mhm. hilabetetan betetzekoa da. Bai, eta gero Luisitxo, Bai, aipatu nahiko nuke hemen, bueno, datu esanguratsu bat, ez? bai, Jartzen du 2021 bateko euskararen kale erabileren inguruko ikerketa baten arabera, haurrak diela euskaraz gehien egiten duenak, bai, hori baino da. adinen aurrea inala, bueno, erabilerak bera egiten dula. Bai, ehuneko 19tik ehuneko 9ra heldu nagusien artean. Horren Ba, artean hain pentsa. kalera erabilera guztien artean. Mhm, Claro, eredua baldin bada nagusiek erderaz hitz egiten dute elkarren artean, claro. pues, imitaziozko ikasketa erraza horik ez dago. Ez da. Eta, Ez. bueno, pues, datu horretatik abiatuta, bultzatu du topaguneak kanpaina hau. Beti Mhm. gabiltza borrokan, Beti, beti. Eta jarraituko dugu. Bai, jarrituko dugu. Beharko, zoritxarrez, ezta? Bueno, ez dakit. Hontxe, Mhm. eh, teknologian ere, honetan hiltzen gara, eh, zer egina ematen, eta egin behar esaten dugu. Horixe. Jokoak, eta albisteak, eta gainerakoak. Euskaldunok ez badugu egiten, zein egingo dugu, bueltako Bai, euskaraz. ba Bueno, bai. makinek, hori Bueno, sartuko gara beste kontu baten, bai. nei beldurreta den emate dia honek, Bai, adimen buf, artifizialarenak, bueno, ze pentsa hundie. begira, azkeneko denboraldi honetan hemen anaitzekin juntatu naizela sustatuko tarte honetan hitz egin dugu honetaz, Bai, badaki bai. bi ostegunetatik baten edo bat eta erdian. Eta artikulu bat etorriz, bueno, kanpaina bat egonda, hau ere aipatu dugu hemen eta demostrazio bat ere egin dugu gaitu.eus. Baitu, bai. Ahotsak grabatu, proposatzen zaigu erabiltzaileoi, konektatu gaitezen webgune batera eta esaldi batzuk agertzen zaizkigu, grabatzen Mhm. ditugu eta bueno, helburua da halako korpus bat egitea, ahots asko, Hori testu da. asko, halako korpus bat egitea, gero hor egon dadin, bueno, aitzakia bezala, propaganda bezala jarri da
adimen artifizialak euskeraz egin dezan. Bueno, hori eta adimen artifizialik gabe ere, ahots sintesiko sistemak eta ahots ezagutza, agindu bat eman euskerari piztu, aurkitu idazu abesti hau, eta nagoeneko erdera batzuetan ondo funtzionatzen duten gauzak, euskera egin izateko. Eta horretatik, Inigo Aranbarri idazle eta zutabegileak artikulua atera zuen joan den igandean, Berria egunkarian, azken euskalduna jarri zion izenburua, baina barruan kontzeptu bat, mendigatxa GPT. Asmatu zuen. Bueno, zer da mendigatxa GPT? Azken euskalduna, Mariano Mendigatxa izan zen erronkariko 19. mendeko gizon bat, 20. mendean hil zen, 1919 hil zen, baina izan zen lehenbizi Bonaparte printzearen bertako korrespondientea. Hau da, erronkariko hizkuntza euskararen datuak eta eman zizkiona Luis Luciano Bonaparteri ark euskararen mapa egin zuenean 19. mendean. Baina 20. mendean ere, Resurrezio Maria Azkue ere, hiztegigile eta euskaltzainerekin ere, eukizuen korrespondentzia eta erronkari eraz idazten zuen gizon bat, eta ez izan, bera, azkenengo hiztuna, erronkari erazkoa, 20. mendean beranduago hil ziren beste batzu bertako euskalki hori gordetzen zutenak, baina bai demagun kodetzen edo lagundu zuena zen. Gizon ilustratua zen eta alfabetatua ez egonezarren euskeraz, erronkari erazko euskara naturalki idatzi eta gainera ezagutza handiarekin eta orduan da azken euskaldunaren adibide bat, ez? Baina mendigatxa GPT hori da Chat GPT izeneko tresnarekin lotura bat, non irudikatu duen Inigo Aranbarrik, iztunik ez dagoenean ere, makinei irakusten badiegu, egongo dela makina bat euskaraz hitz egingo duena. Euskara sortzeko gai izango dana, esplikatzeko gai izango dana, ez dakit erronkariera, seguraski ez, baina euskara batuzko korpus bat egiten baldin bagoaz, hau ez dago baino urruti, Chat GPT ere euskaraz egiten du, okerrekin, baina egiten du, baina kontua da, gara galdetzen du, ea nori ingote diori. Claro. Euskaldunik ez bagiatzen zen imerdi makinak, euskeraz. Beste makina bati, akaso. Baina, artikulu honen puntu bat jaso dugu, baina gehitu dugu, berriki aurkitu dugun beste tresna batekin. Talkpal AI. Izeneko, sustatun artikuluak izenburua jarri diogu. Mendigatxa GPT eta EMA mintzalagun automatikoa. Badago EMA izeneko tresna bat, sortu dutena beste adimen artifizialeko enpresagoetako honen batek, eta horrekin egiten duzu chat baita ere, makinarekin, baina hizkuntza ikasteko helburuz. Ara. Oda, da mintzalagun bat, bakizu kontzeptu hori, euskaraz trebatutako jendeak ikasten ari danarekin egiten duenean truke bat, normalean borondatezkoa, batzutan beste kontrako hizkuntza bat ikasteko hori izan daiteke, baldin eta atzerritarra baldin bada, Euskal Herrian dagoena, eta mintzalagun kontzeptua, baina makinarekin eta Chat GPT bezala, hau da, kaixo zer moduz, eta hizkuntza konbertsazioa ez aparte, ohartxoak ematen dizkizu, begira, hau zuzenago legoke horrela, edo tal, edo plural adiz plural, ez dakit, holako gora berak, ez euskeraz, euskeraz ez dago. Oendik ez dago. Ez, baina katalan ez bai. Eta teknofilo katalan batek probatu du, berak ez dauka katalan ikasi beharrik, baina iruditzen zaio etxukun da bilela. Orduan, euskaldunik ez badago, euskara irakatxial izango diote norbaiti, mintzalagun automatikoek, akaso, eta gero, en fin. Hausnarketa bat, eta probatu dodaiteke, ez euskeraz, esan dudan bezala, EMA delako hau, haotzarekin ere, daude, doako bertsioen bakarrik testua dago, baina bertsio pagatu ezkero ikasi nahi baldin baduzu katalana, adibidez, edo baita ere galesa bezala hizkuntza beste hizkuntza txikitu bat o gutxiagotu bat bakatu
badagoena horixe da, eta ahots sintesia eta ahotsa grabatu eta ondo dago azentua eta holako iruzkin gehiagorekin eta hola, hori pagozkoak dira, baina, pues hori, Hortxe, aukera. aplikazio interesgarri bat, claro, nahi dugu hiztun euskaldunak egotea, baina makinak ere behar ditugu, iruditzen zait, ez? Orduan, ez dut uste Inigo Aranbarriren mezuan dagoenik makinen arbuio bat. Ez. Teknologian behar dugu euskara integratuta, eta gero hiztunak ere behar ditugu. Baina bi gauzak segurazki lotuta Jun leizke. bai, beharko ditugu lotuta. Ze teknologien laguntzarik gabe, hizkuntza batek geratzen dugu mezurtz. Bai. Gaur 20. mende honetan. Oso ondo, Luisjo, interesgarriak gaurko albisteak ere, gogoratu entzulei sustatu.eusen topatuko dituztela gaur aipatutako guztiak, eta hoxe. Azalean lehen horrian, eta bestela bigarren horrian. Hori da. Segunero publikatzen dugu gauzak. Hori da. Datorren ostegunen, gehiago? Hala izango da. Oso ondo ibili, aio, agur.